arazo egoera bat prestatu zaie ikasleei eta horri aurre nola egin behar dien. Uste bai, gaur egun. Hori ikaslezko lanketa hori eta arazo egoera baten aurrean ikasleei jarri eta horri ikasleei aurre nola egin jorra egin horretaz. Hezkuntza sistema behar digula jartzen dugu. Hezkuntza sistema behar digula jartzen dugu. Erabatea eratuta dagoelakoa, nolako antolaka erabatea. Ikastetxeetik haratan behar. Posible da esategin hori nortizen baita, nik aipatzen dute posible da, geuk ez da baita bagazkero, urtxelen mazte izabestidea dire horre onda, muga oso, txileruen oso, guretzat ditzen freno mundu da. Aire aldarrik datzen irakaskuntza aldaketa bat behar da bat abestu, gero berriz modu tradizionalea guaz eta zentzuetan eduki batzu daude eta seguridadik optik ere etortzea, ez? Beti nomera arresto da hor hezkuntzan edo lehen hezkuntzan, horako metodologia martxan jartzea eta DBH batxilergoen imposible da, batxilergoen imposible da, eta ez posible da. Egile da, ikuspegi gogol bat eukin behar bada, eta guri eukeri eman digula ikuspegi gogol hori eukitzen. Iturri bat egin behar momentu honetan eta ere duten ari izan dikera. Aurra behira eskatzen, ikaslein balorazio positibo bakarrik, guretzala aldaketarako behar baten zerbait ez. Nola ite dugu. Irakasliok, gure betiko txip hortatik aldau eta aldaketa bat emateko ez. Horra nik zaitasune sistemikin lotuta. Azkeulako gure zutegi batzuk, badaukako gure kurrikuluma, badaukako gure bideo batean markauta eta hemen ikertetzi eta ez da lana da, uztarketa hori nola ite dugu. Hemen jaso duten hori, oso balio bat eta gero egunero horretan ere. Gunda, eusken nola egiten eredu bat dugu. Eske dinamika eta eskolako dinamika pixka guztatu ditu. Konkretuki bat itxean nik erabile bat elkarrezketa badauket bai, eta de repente klase batetik alde egitu eta igual prestauta zen dugu zozen eta horrek guztauke. Onerako dinamika berezea egina, eta klaseak eta aspera berez. Jauna baita ere, ez zela barozio garaiak eta zuteka garaiak, esket, merkatu ditugu data hauek, gutxiken ikutzen dian egoerak edo ekokatan, edo gozean baita ere. Guretzat zailaubia hartzen duzitola. Ez bakoitzek, hori da, proiektu buru eta prozesue ganan egoera izin da, baina noiz nola asintentzia egin hartik hori ikastetxe bakoitzek da bai, eta ez da bizteko nahi, euskarako gizartekoekin da egin bilera batzuk ekastea, eta ez dute bat edo egin alderantz ez dute da poi behukin eskola antolkatetan ere. Nik, galdera, zerbait izan duzute eta egia ez da izan. Dirudi, ondik gaudela, gartzu die, Javier komentatu duzuela, lehen beste eredu zan, eredu bialdatu zan, bideak erkoratzen dire, gaztetatzen dire, ez da duzuela, baina bukaeran helburua da gazteek egintzaile egitea, egintzaile behar bizitzen. Bizitza vital horretan bere bizitzan, arlo guztietan, bihurtzi nolanahi protagonista eta egintzaile egitea. Eta inguruan dauden baliabideekin hor komunikazioetan gai izatea daude, norbait izeteko gizarte honetan, baiti ere behaile persona direla, ekarpena ikustela, eta bestekin bizideala, eta bizitza horretan harremanetan dagoitzen. Horrek hartzen duena galdera eta galdera ikutea bikoitza da. Ikazatzen bakon, proiektuetik garmutza da. Proiektu horretikatzea, arduran batzu daude, erde bat egin da, baina bihoztan bat. Ikazatzen bakon sortzen du, ez egoera batzuten zaila da, edukikin, irakak izatu da, ez dugu ikasara fundian, nire klasea ditzen du, hori eratago, planteamentua sortzen da, irakasleak metodologikari bat, beharra, ikasketa eta modu metodologikari bat bilera, lan egiteko eta horretan kontu sortzen dira, ez dira sortzen, baino dutu ezke, horre jartzen ditu, izapien baduna, ez eta garroni, ikasin bat ez da erakutzen behar beste ez.
lagundu egin da eta ikasten du personal ikasleek. Eta bestiek laguntzaileek, irakasleek eta laguntzaileek ikastetxea da baliabideak hori errazten duguna, hori bilatzen duguna. Prozesu horretan, eztabaidak sortzen egia, eskatu horrena, bideo horretan, hori bat eta bigarrena. Gaztingaiek, ikasleek, zenek azutan, zeruzen mailatan dauden, hori gau bestetik ikastetxean bat aparetzen dute. Ikuste zaie, behin, horrela prozesu batetik pasatzen egitea, personaldiek, albien, inkluso, alkarri, ondienin, errebindikatzen dutela, eskatzen dutela, protagonismoa, eskolaren dutela, ikastea batean. Sortzen du lagu zerbait, aldaketa bat, egin nahi? Bai, ez dela erabezeta, bat dituzela, proiektu bat edo jakin batin, eta bat aldatzen unik, ezken, azira bat edo nolakin batean sumatzen ditu lagu zerbait. Nik aldaketa bat gure ikastetxean ezagun nuke eman dara, eta bada klasi moztei, gure ikastetxean proiektu hauekiko klasi moztei, ja, eta ez da proiektu bakarra, klasi moztei, klasetik ertentze behar, beste leko batzutan banatzeko ikasliek, taldetan jartzeie, behasek eke lana, eta behasek protagonista, eta horren ingurun badao. Nik uste, poliki ez dalako bate erreza, lau pareta hortako zehortatik, gure bildurrek dielako, nik uste bat, gure bildurrek diela, eta gure ikastetxean normaltzat jotzea proiektu honetan fetxa batzutan, klasi mozteie. Lau ordu izango horiek, egunotan dontan, elkarkin eraikitzenako. Gero enpresata fungoiek, orduan klase normaletan jarteko bat, eta gero bideo preparatzeko berriz moztuko horiek. Eta ja hori, nik uste onartute, betire geure buruko txokin, baina bagu ez hortan. Eta gustatzen, behaseko beto zango behin. Bai, Jesus, hor uste, eta zutela irarri barritzenetik proiektu hau bizi deula prozesua bezala, orduan hiru urte estamazki baltarrik alde horretik bete gabiltzen ikasten alkarren asko ditzea, eta irutin ikuzpala diratzen ditugu, eta alkarren esperientzi trukatzea hortan nahi gaine bizi behar, ez dut hortzen truko hori izen daine, baina hortan ez da. Nik esango dute nolabide berdin dituztela, berrikuntza pedagogikoen txip hori erabat sartu da dugula eta bete-betin prozesu hortan gaudela baita ere, eta hau oso lagungarri gertatzen egula beste erabatea eta bat eskolako erotik kanpo ere bai trebau probatzeko eta lan egiteko modu bat aldetik. Eta bestetik ikaslien ikuskoiekin behitutan komentatzen zenuna zan hori gero antzematen zain zerrein. Ez dakit nik txipa aldaketa irakarren ikasen aldetik, baina gutxienez nik uste jabetzen direla badirela neurri baten kurrikulun eta guk misionatzen digunez aparte gai badirela behaiek ere autonomia maila hortan nor izateko ez eta join hau zerra, gero etorrik ikenaren proba bat entzegu bat, baina dela kapaz aurre egiteko hortan. Eta gainera hori, lankidetza espiritu hori, nik uste gauza hon bat duela hori, geure nortasuna ikudik gara ez, hemen ere sortu duela espazio bat, hain lehiakorra den gure bezalako sektore baten, lankidetzan aritzeko.